agian burutan egunak, urduri? Orain arte lasai honaiz, baina azkenian, igual familixako, grupetakide lagunda danen, galdera, eta, urdurin eban, igual pixkat urduritasun puntu bat hartu dut, baina bestela, momentuan lasai nago, ziur bixar, salida arte egongo gala urduri, baina, behin salida eman da gero, urduritasuna pasako gala, eta beste karrera normal baten moguan egongo gala. Azterketa operatzen denean, ez? Urduritasuna guztiz. Horazkenean, tentzinua berak, adrenalinak eta itzen dago karreran murgiltzia, eta hor ez da txorra dai. Hor, ez da lasaitxasunik, ez nervi, urduritasunik, eta hor ikusiku, bakoitzan lekua. Lehenengo lasterketako neot ikustia nun da hon. Jonek esaten daben dana gure bakoitzak alduena bete, eta argi dago hemen garela ez ga inon baino gutxi xau, eta hemen gare besteekin lehiatzeko, eta ber ze maila ematen duen.